10 nafar, 5 gipuzkoar, 2 lapurtar eta bizkaitar bat. Aurtengo txapelketa 14 aurrelarik eta 4 atzelarik jokatuko dute. Hauetatik 3 berriak izango dira. Beroitz, Zabaleta eta Albizu. Nik uste atzelarik ez zer gutxaukula esateko, ez? Oain jokatzen den erakin airez asko jokatzen da, ritma handia sartzen da eta atzelarik bazkari horro ituta, baina no. Jose Javier Zabaletak Kaiolan zerbait egiteko gogoa badu. Sakeak eta ongi moldatzen naiz, ez? Gero igual jokuan igual gehiago kostatzen zai, baina bueno, entrenamenduak eta iten baditu zehozen mejoratuko dut, ez? Aimar Olaizola txapeldunak eren egun egin zuen lehen lansaioa 4:00. Nik uste distantzi motza dela, aurrelarik behintzat jagoitute hotxega distantzi hortan jokatzen, pixkat sakek eta eramaten kostumbre falta, baina nik uste guandik denbora badaola eta inongo arazio gabez. 3 jok, banakakoa eta binakakoa irabazi ditu aurten. Orain, falta zaiona eskuratu nahi. Yo voy a salir a la cancha y a ganar y esa es mi intención, ¿no? de darlo todo y así podemos hacer el triplete este año. Iazko hirugarrenak Ekaitz Sararlegik eskuan arazoak izan ditu. Bueno, ez da inoan, nola, no ez? Aste honetan hasi naiz pixka entrenatzen dut erdein, da bueno, notizik gogena ja esku minik zitela ematen. Oinatz Bengoetxea finalean sartu zen duela 2 urte eta atarian gelditu zen lehengo urtean. Intentzioa da alden guztie ikia eta alden maila hobena makia eta alden errutina jatzea, baina bueno, finala jatzea beti oso zaila izaten da. Etzi, Aretz Lasak eta Mendizabal hirugarrenak ekingo diote txapelketari. Finala abenduaren 7 iragarria dago.